Azken portuko postdatak. Aitaren besoetako aurra neu nintzen. 11 istorio nituen kontatzeko. Ume hori neuna jen, eta galderaz beteta ekasan txisoialak. Ume koskorra naizela, idazle izango naizela sartu jatan buruen, uniformearen ilura bere ala galduta. Mutiko potxokoa, inozoa eta ameslaria. Munduko gailur guztiak konkistatzeko prest. Iritsi zen nerabezaroa, zenbat txori buruan. Norberen hortasuna deskurritzeko garaia. Lehendakari izateko asmo oro baztertu nauen, Lapoia Rekordsen kasetien nire eskuetara iritsi zan egunean. Euskerien murgilduteko garaia iritsi zan. Eta eskonduta, ama lasai iztekua bebai. Gaztaroan, tximaluze hipia bihurtu nintzen. Eta gero, erdi artista, erdi bandolero. Gizondu eta gizendu ondoren, bi perla hauen aita bihurtu nintzen. Zin egin nien seme-alabei, istorio ederrak idatziko nituen laurentzat. Nire mezuak mundu guztiaren gustukoak izan ezarren, umea idazle bihurtu zan. Azkenien bai, iritsi gara azken portura, ez da zen? Bai, azkenien bion bidiek bat egin, eta hemen dekogu aurra. Ez dakigu noren antzadekon, zebek izango duzue? Bai, orain arte gurea izan da, eta hemendik aurrera zuena izango da, honekin daizuela guztioi, eta zel plazarra izan da benetan. Plazer itzela, gora azken portuko piratak. Gora. Azken portuko postdatak.